Beno ba, aurreko polinomioen faktorizazio bideoan ikusi dugu nola erabiltzen den Ruffiniren metodoa polinomio bat faktorizatzeko. Bai, jakinda, polinomio bat faktorizatzea dela, polinomio luze bat, hainbat polinomio simpleagoen biderketa moduan jartzea, bai. Orduan, Ruffiniren metodoaz aparte, badaude beste metodo batzuk erabili ditzazkegunak polinomioak faktorizatzeko, bai. Eta da, identitate nabarmenak aplikatzea, adibidez, identitate nabarmenak aplikatuz, ere lortzen dugu polinomio bat faktore biderkagai simpleagotan bihurtzea. Eta beste bat ere da, biderkagai komuna ateratzea, bai, polinomio horrek baldin badauka biderkagai komunen bat, hori ateraz ere, lortzen dugu faktorizatzea polinomio bat, bai. Eta azkenengo bat hor, asterizko moduan jarri dut asterizko moduan ze bakarrik aplikatu daiteke bigarren mailako polinomioekin da, ezagutzen dugun, hor dugun formula hori. Orduan, goaz apurka-apurka, Ruffinirena ikusi dugunez, identitateen nabarmenen adibidetxo bat ikustera, biderkagai komuna eta formularen aplikazioa. Beno ba, ikus dezagun identitateen nabarmenak nola aplikatu daitezken polinomio bat faktorizatzeko. Nik hor, demagun hor dikogun polinomioa ematen digutela, eta ikusita badatorkit burura identitate nabarmen baten forma daukala. Ez dakit gogoratuko zareten, baina zegoen identitate nabarmen bat esaten zuena a gehi b baldin badaukagu bider aken b, hau zela lehenengoaren karratua ken bigarrenaren karratua. Beraz, nik kasu honetan ikusten dudana da holako forma bat daukadala polinomio horretan. Beraz, bihurtu dezakedala honako itxura bat emanez, bai? Orduan, lehenengoaren karratua, jakiteko orduan, lehenengoa zein da? Lehenengoa izan behar da, hau, bai? Hau da, a ber bi. Orduan, hau baldin bada, a ber bi, nik hemen ikusten dut, a dela, hain zuzen, bi x. Bai, ze bi x ber bi, ematen dit lau x ber bi. Eta b ber bi, hau ze baldin bada b ber bi, badakit bat dela, bai? Ze bat ber bi ere da, bat, hor daukagun hori. Beraz, hor daukagun polinomio hori jarri dezakegu honela. Hau baldin bada, esan dugu a, eta beste hau baldin bada b, jarri dezakegu orduan, bi x alegia a gehi b dela bat, bider a ken b, bi x dela a ken bat. Beraz, hasierako polinomioa, hau zen, bihur dezakegu honela, bi faktoreren biderketa bat. Beno ba, biderkagai komuna ateratzearen inguruko adibidetxo bat, hemen daukagun polinomio honekin ikusiko dugu. Orduan, nik polinomio hori ikusita, ikusten dut jada, zuzenean, batugai guztietan, errepikatzen dela gutxienez x ber bi, bai? Orduan, jakin badakit, x ber bi bat eman komunean atera dezakedala, batugai guztiei biderkatzen. Kasu honetan, x ber bi ateratzen badut guztiei biderkatzen eman komunean, lehenengo batugaian, x ber lau daukadan horretan, geratuko zait, x ber bi, bai? Ze, bi atera ditut kanpora. Bigarren batugaian, bi x ber hiru, ikusten dut, x ber bi atera badut, barruan geratuko zaidala bia eta x-etako bat. Eta hirugarrenean, x ber bi atera dudan ez da x ber bi neukan ez hor, geratuko zait bakarrik, bat dagoela x ber bi horri biderkatzen. Orduan, jada, hasierako polinomioa, badaukagu hemen, bi faktoreren menpe, bale? Ja lortu dugu, pausotxo bat aurreratzea. Hau jarraitu liteke, bai? Ikusten dugun zati hau, bigarren mailako polinomio hau, edo Ruffiniren bitartez, edo formularen bitartez, bai? Askatzen jarraituko genuke, bai? Baina, hori ja da, azaldu dugunez, ez dut berriro errepikatuko. Hoiz izan da guztia. Bakizue, orain, landutakoa, klasean errepasatuko dugu.